Barka bi ezagute nolatan ez dugu aipatu gure Fast and Furious ezagunena, mundu mailako sprinterrik jatorrena, basobizi plataformarekin ere bat egin da. Aizue, Pello Bilbao, zein da asmoa? Helburua, baso bat bertoko espeziez landatzea izango da, eta modu honetan Ginok lur zatitxo bat edukiko dugu Euskal Herriaren bihotzen. Eta gauzak honela, etapaz etapa, bere donazioa egiten ari da, eta ezker eskuin ikus dezakezuen nazioartean ere sona duen aportazioa dela Euskal txirrindularia egiten ari dena. Atera kontuak lagunak eta lortuko aldu, kolpez kolpek, Pello Bilbaoren agurra, basobizi plataformak lagunduta, iragarkien tartel labur hau eskainita. Ezker eskuin hauteskunde kanpainak aurrera darrai eta azken erdiraketa, Iñarritu, jaunarena. Yo creo que como expresión al menos puede ser desafortunada, como esa que se escucha estos días, ¿no? De Feijóo que te bote el narco del barco. Creo que no es acertada. Pilota baina auzitegi konstituzionalean ez dagoela eta euskaraz bizitzeko eskubidea udalek eta alkateek euren esku dutela gogorazteko aginte makila altxatu dute gaur Bilbon auzitegiaren aurrean. Eta gola ezkerraldetik sartu duena berriz, emakume langileen Osakidetzako garbitzaileen kolektiboarena, euren eskubideak eskuratzeko aurrera pausu handia eman eta ospatzeko eguna dutelako. Garaipena operazio saioan bestalde, lorpena izan du behintzat, kainakaik ez bereziki ondo abestu duelako. Ondo abesteko tarte izango du baina Benidorm festen izan ere, gasteiztarraren helburua euskeraz eta komertzialki garaipena eskuratzea baita. Irekin perriatzen, irekin antzatzen, irekin perriatzen. Kanpainari buruz ez hitz egitea ezinezkoa da egunotan, hortan ez dugu zalantzarik. Aizue, sare sozialetan ez dakit nabarituko zenuten, baina badira milaka Twitter kontu, podcast, edota YouTubeko saio ezberdinak, eta bi ardatz nagusi ikus ditzakegu. Batetik, ezkerrarekin edota Sánchezen hautagaitzarekin gertutasuna dutenak, informazioaren azterketa eta egoeraren irakurketa proposamen zehatzen inguruko analisiak eskaintzen ahalegintzen ari direnak, eta bestetik eskuinarekin, eskuin muturarekin eta neofrankismoarekin lotura zuzena dutenak, desinformazioa eta politizazioaren aurkako norabidean doazenak. Edo nola ere, azken orduotan analisiak ere ehunka ikusi ahal izan ditugu, hauxat hautatu dugu azken orduotan Alan Barroso kazetariak egindakoak. Besteak beste, Alderdi Popularrak ez soilik txapote kontzeptuarekin, baizik eta oro har etarekin egin duen edo egiten ari den erabilera. Últimamente las elecciones se han convertido en aquel momento en el que en lugar de hablar de economía, empleo, de vivienda o de futuro, se habla de ETA, de ocupas o de comunismo. Comunismo. Se llama degradación de la política. Y ya resulta que si pactas una subida de pensiones con Bildu, una ley del aborto o una ley de vivienda, pues también eres ETA. Y oye, no se habla de otra cosa. Y entonces Feijóo dice lo siguiente. ¿Usted puede comprometer hoy aquí que no va a aceptar ningún voto de Bildu para los gobiernos municipales en Euskadi? Pero la hipocresía es tan grande que, sin irse más lejos, la persona que tiene sentada a su lado mientras dice eso, Javier Maroto, defendía hace unos años, cuando era alcalde de Vitoria, los pactos con Bildu y decía literalmente: no me tiemblan las piernas por llegar a acuerdos con Bildu. Eso es la persona que tiene al lado Feijóo. Pero también, sin irnos mucho más lejos, tenemos a su portavoz de campaña, Borja Sémper, que decía lo siguiente. Mire, nosotros, el Partido Popular se reúne todos los días con representantes políticos de Bildu. Discutimos todos los días en la misma mesa con los representantes de Bildu y no tenemos ningún problema en hacerlo. O también el presidente Aznar, que además de haber sido el presidente que más presos de ETA ha acercado a Euskadi, fue el único presidente que llamó a ETA Movimiento Vasco de Liberación. Y tengan muy claro que el gobierno y yo personalmente ha autorizado contactos con el entorno del Movimiento Vasco de Liberación.
En fin, ¿y todo esto quiere decir que el PP también es ETA? Pues claro que no, al igual que no lo es el Partido Socialista, ni Podemos, ni nadie, porque por fortuna ETA fue derrotada hace 12 años. Y esto que está pasando solo quiere decir que ETA se ha convertido en la excusa perfecta del Partido Popular para no tener que hablar de otra cosa. Cuando se habla de economía, ETA. Cuando se habla de sanidad, ETA. Cuando se habla de cambio climático, ETA. Cuando se habla de vivienda, ETA. Y yo lo siento mucho, pero hablar de ETA no es tener un programa electoral. Eta txapoteri buruz hizketan aritzerakoan, baten batek gandorra atera baldin badu, hori Ane Lindane izan da, bai, kolpez-kolpeko kolaboratzaile aski ezaguna. Eta pantailan bertan ikus dezakezuen bezalaxe, proposamena egin du badakizuen aratago jotzeko joera baduela, eta bozka eskatu baino, sexu askapenerako deia da Ane Lindanek egin duena bere Twitter kontutik. Umore zitala baliatzen du bilbotarrak, eta izue, Twitter kontua baliatzerakoan Googleek ezaldizue, itzulpena kasi automatikoki egiten, ingelesez, nola uler daiteken Ane Lindanek gaur bertan argitaratu duen mezua. Ikus dezakezue, nahiko itzulpen zuzen egin duela. Baina goazen zehatzago ikustera, eta euskaraz, zer nolako itzulpena dakar Google maiteak? Ikus dezakezuen bezalaxe, txapotek izorratu baino, bestelako mezua da, gaur Ane Lindanek igorri nahi izan duena. Ikus dezakezuelako, kanpaina hau, gaur egungo urruneko kanpaina estrambotiko horietako batean bilakatu dela dagoeneko. Eta guzti honi, gertutik begiratzeko eta gaurko datu eta sondeoen emaitza hori buruz aritzeko, ezue, nor hobekiago, Maider Galardi, kolaboratzaile eta lankidea gure artean izatea baino, gabon Maider. Gaurko datu batzuk honezkero interesgarri zaizkigunak eta gutxienik gauza zientifikoen gainean hizketan hasteko aukeraren ematen digutelako, badirudi behintzat, boto nahi edo boito aukera edo boto asmo horrek alderdi sozialistari Sánchezi ematen diola Madrilgo gobernua bere horretan mantentzea, alderdi popularrak eta eskuin muturrak Voxek batuta ere ez luketelako nahikoa indarrik izango. Halako aurre inkestek ze puntutaraino dute ez dakit fidagarritasuna, zintzotasuna, ze askotan jendeari galdetu bai, baina egiazko erantzunak ote dira ematen direnak. Beitu, soziologia ikasi dela eta zientzia politikoak eta estadistikekin eta inkestekin aditzen ginela, nik ustez badala teknika bat ustez objektiboena dana eta horrela adierazten zaiguna, hainbat ikerketa egiterako momentuan, fidagarriena, objektiboena, zenbagarriena inkestak direla, baina inkesten galderak norbaitek prestatzen ditu. Inkesten norabidea norbaitek pentsatu du eta inkesten profila osatza ere norbaitek pentsatu du. Orduan ez nabil esaten inkestak txarrak direnik, baizik eta kendu behar diegula objektibotasuna eta neutraltasun horren kapa edo. Hortik abiatuta, ikusituko azkeneko egunetan hainbat eta hainbat inkesten emaitzak eta nola unearen arabera eta kanpaina hasieran, kanpainak iraun bitartean, Sánchez eta Feijóoren arteko buruz-buruko horren ostean, nola boto intentzioak badirudien aldaketa jasaten dituela momentuaren arabera. Azkeneko gaurko inkestaren emaitzak izenak dira, nolabait uste kontsentsuzkoa dela nolabaiteko aitortza bat ematen zaiola. Baina uste horrek erantzuten diola ere azkeneko egun hauetan eta ez dakit dan niri iritsi zaiten sentsazioa bakarrik azkenean erresonantzia kaja batean bakarrik mugitzen garelako, hala benetako sentsazioa da, baina bai uste egiten ari dela ezkerretik nolabaiteko saiakera bat bozkatu beharretzuen jende horren edo ezkerreko jende horren mobilizatzeko gaitasunean, Uste hor egiten ari dela indarra handi bat, zehazki alderdi sozialista ere uste Pedro Sánchez jolasten ari dela bestelako edabide batzuetara eta bestelako bozgorailu batzuetara iristea, eta mezu ezkerretik nolabait hori da, ez badezu bozkatzen
40 urte atzera egingo dugu. Eta nik uste mehatxu horren aurrean posible dela horregatik aldatu izana inkeste emaitza. Bestela da, oraindik aste eta erdi edo geratzen da, oraindik 10 egun geratzen dira. Bestela da nola jarraituko duen, kanpaina jarraituko duenetak egoten lehen lerroan, zentratuko dute diren hautagaiak beraien proposamenak mahai gainean jartzen, edo zaratatxua izango den orain izaten ari da kanpaina. Zean ere aipatu dugu lehen, nolabaiteko alde batetik gezurren gainean eraikitako errealitate edota pentsakera bat sustatzen ari dela, desinformazioaren gainean eraikitako aro apolitiko batean, apokaliptiko ez apolitiko batean egon gaitezkela, hain zuzen ere, gaur bertan, egunotan ikusi ahal izan dugu, berria.eusen sartu besterik ez duzue, bertan ditugu besteak beste, Onintzaen Beita eta Nagua Alba. Biek gertutik ezagutu dute, bai kongresuko martxa eta baita estatu mailako politikagintza. Antipolitikaren garaia da hau, eta desinformazioaren garaia da hau, eta horrek eskuina elikatzen du, antipolitikak. Eta hemen gertatzen dena da, askoz ere gizarte politizatuagoa garela. Politika beti izan da oso presente gure egunerokotasunean, asko hitz egiten dugu politikari buruz, gehiago informatu egiten gara, eta horrek eragina dauka gero botoan. Estatu mailan hau ez da gertatzen ari, jendea alde batetik nazkatuta edo nekatuta dago, ez da hainbeste informatzen, ez dio hainbesteko garrantzirik ematen politikari, eta gainera politikak nazka ematen dio momentu honetan. Eta Voxen diskurtsoan adibidez hori argi ikusten da, hortaz elikatzen dela, antipolitikaz elikatzen dela, eta antipolitika oso arriskutsua da, antipolitikatik monstruak datoz. Azkenean irabazten duten diskurtsoak dira naiz eta gezurra izan, jendeari iruditzen zaio, bere ipurdia salbatuko diona izango dela, ez dakit gogorren hitz egiten duena, edo txorradetaz ez duena hitz egiten. Ez dugu hitz egingo genero biolentziaz emakumez eta gauza hauez, hitz egingo dugu lanaz, eta hitz egingo dugu krisitik ateratzeaz, eta hitz egingo dugu espainolak ondo bizitzeaz, eta kanpotik datozenak, gu ondo bizi bagara gero, baina lehenengo gu, orduan, diskurso horrek alatzen du, eta barruan hori da Voxen diskursoa, lehenengo gu, batez ere zuriak, heterosexualak eta gizonak, eta gero barkutik berez eroriko da jende pila bat, hori da eskuinaren estrategia ez, guk eraikiko dugu barku bat guretzat, batzuk berez eroriko dira barkutik, beste batzuk bultza egingo diegu, eta eraikiko dugu mundu bat gure neurrira. Kontua da, ez direla horiek bakarrik. Ez, noski ez. Gaizki sentitzen den jende askori eskaintzen badiozu identitate indartsu bat eta urkari bat, migranteak izan daitezkena, emakumeak, ezagik zer, seguruago sentituko dela, edo bere zinegona lehunduko dela diskurtso horrekin, eta diskurtso hori oso erresa instalatzen. Segurtasuna, identitatea, pertenentzia, ez dira ez, nola nahiko kontuak eta erabakigarriak zalantzari gabe, kanpaina guztietan, baina oraingo honetan nabarmena ari da izaten, Maider. Bai, nik uste ereduen arteko talka bat gertatzear dagoela edo irudikatu dezakegula, ja duela urte batzuetatik. Oso nabarmen esan ereduen talka tokian eta Espainiako gorteetan ere nabarmena gertatu diala ez, baina nik uste orain horren representazioa edo aktuazioa edo horren performantza oso agerikoa dela. Eta nik uste dut importantea dela eta ulertzen dut bi bloken artean ulertzea hautaketa ez, alderdi sozialistaren eta alderdi popularraren artean, baina egia da alderdi sozialistak ez balu ezkerrerago ordezkaritzarik jarraitzen dula establishmentaren parte izaten ez, eta orduan horri ikusi da, nola lan erreforma ezan erabat gauzatu, mozal legea ez da behartan bezala atzera bota,
ez dakite, ikusi da LGTBI eta indarkeria matxistaren aurkako neurriak ere nondik hartu diren, eta zehazki translegearekin non dauden erresistentziak, ez? Orduan, karo diala gai oso importanteak, baita naziotasunarena, ikusi da ere noraino aurreratu da eskerrak alderdi sozialistarekin tokan mailean, edo Euskal Herritik joan daitezkeen aldarri subiranistak noraino iritsi diren legealdi honetan, ikusten garrantzitsua dela horre egotea ezkerre dago dauden posizioak, hain justuzuk aipatu dituzun gai horietan eragiteko eta benetako ezkerreko posizioetan jartzera behartzeko alderdi sozialista. Eta beste aldean, ez dakite despolitizazioa dan hitza, zuke lehen aipatzen du, nagoa eta honintzak ere aipatzen dute. Enago ziur, komenitza egun posizio horiei edo aldarri horiei karga politikoa edo kentzea ulertzen dut, eskuina eta ultra eskuina ere hortan jolasten egotea, baina uste proposamen antifeministak, erreakzio LGTBI fobikoak, migrazioaren aurkako posizio oso argiak zure bertakoaren, patriotaren lana galduko delakoan, poliziaren, indarkeriaren eta bileraren defentsa sutsua, euskeraren legeztatza ere gehiago murritzea, hori guztiak argi eta garbi oinarri politikoa duten autuak dira, eta geuk ere eroste baldin badugu despolitizazioaren markoa, ez delarik serioa hartzen edo garrantzia ematen zer etor daitekeen, eta da, giza eskubideen aurkako ofentsiba bat. Izan ere, halakoetan ohikoa izaten da, apolitikotasuna edota politikarekiko nolabaiteko jarrera urrunak, baina normalki halako egoeretan indartu ateratzen dena, ez? Izaera zentralista, Espainiar zale hori, eta aldiz bestelako izaera berritzaile aurrerakoi eta aldaketa dakarten horiek nolabait atzen utzi, edota ezikusiarena egiteko joera hori. Edonola ere, aste honetan zehar hauteskundeen kanpainaren testuinguru honetan bi aipamen ekarrineko nituzke, Maider. Batetik, gaur bertan jakin ahal izan dugula, Pozarren ikusi ditugu, Osakidetzako emakume langileak badiru dielako, azkenik badagoela nolabaiteko akordioa edo behintzat bideo hori zabaldu dela, zenolako asteak eta hilabeteak igaro ditugunak gure osasun zerbitzu eta ospitaletatik igaro garen guztiok. Niri ere tokatu zaik hilabete hauetan osasun zentroetara eta ospitaletara jutea, eta, agerikoa zen protesta, ez bakarrik osasun zentroen barruan, ez? Gaina zu erabiltzaile bezala zoaz, eta hor sartzen zaitu ere zure privilegio guztien zera hori, eta aztetea esifitzen garbiketa bat, igual, esifitu gabe, garbitzaile horien eskubideak defendatu daitezen, eta hor, haizu interesgarria da zura hori sentitzea ere hor barruan, eta esatea, bai bitu, garbitzaileak ez baldin badaude beraien lan eskubideen aldeko defentsan, edo ez baldin badira beraien lan baldintzak betetzen, hau da daukaguna, ez? Eta beraz, argi eta garbi geratzen da 2020an bazirudien argi geratu zen zerbait eta da lan horien beharrezkotasuna. Baina ez bakarrik osasun zentroetan ikusi ahal izan ditugu ere protestan, ez, kalean, eta nik uste hor ospitale kanpoan ikustea nola protestan ari ziren egun bat bai eta hurrengoa ere bai, akordio hontara iristean nik uste nahiz eta sindikatu batzuk ez dauden erabat konforme itundutakoarekin, nik uste printzipioz txalotu beharreko urratxoa dela. Txalotzekoa eta gainera erabiltzaile guztiok argi izan dezagun, osasun zerbitzu publiko horiek irauteak zenolako garrantzi duen, ze halakoetan badirudi osasun zerbitzu pribatuek askoz baldintza hobeak eskaintzen dituztela, eta oso ikuskera okerra izaten da hori, beraz, izan dadila, guztiontzako albiste ona, hori bai,
analisiari ez diot amaierarik emango. Aste honetan baten batek txapela irabazi baldin badu, ausardiagatik, kainakai Iratxe Agilera izan delako, ze ene bada, zen olako apustua egin duen, estatu mailan hain ezaguna den, Operación Triunfo honetan bere burua aurkezteko, eta era berean duintasunez burua altxata ateratzeko alako ataketatik, ez da, ez gauza makala eta gauza xamurra izaten, publikotasun horri aurre egiten. Nik uste dut, kainakaik edo Iratxek euko zitula bi helburu buruen, ez? Batetik posible da akademian sartu nahi izatea, eta bigarrena, eta nik uste dut hau interesgarria da, eta uste dut gainera, hau dela berak defendatzen duna, gustatu ala ez, egiten duna, eta da euskeraz kantu komertzialak egin alizatea eta kantu komertzialak koberizatzea edo, ez? Horien bertsioak egitea euskeraz. Eta adieraztea posible dela euskeraz egin, eta nik uste ikusita zona eduki duen. Operación Triunforen kontuek zabaldu dute, sare sozialetan bolo-bolo dabiltza bere bi aktuazioak. Nik uste bi helburu horietako bat, lehenengo bat ez dugu ezula lortu, ez dalako pasa hurrengo faseetara, lehenengoan bai ez bigarrenean. Nik uste lortu dula, kantatu du Bikoren kantu bat eta Quevedoren kantu bat euskeraz, eta hori zabaldu da, eta jendeak erreferentziatzat hartuko du aurrerantzean, kainaikai horrelako musika euskeraz egitearen irudi gisa, beraz, nik uste estrategikoki lortu nahi. Marketing operazioa izan baldin bada, zalantzari gabe, arrakastaz burututakoa izan dela, eta humoretik ere bai, ze norberak bere honen ematen ez duenean, humorez hartu eta aurrera egitea ere gauza garrantzitsua izaten delako, batez ere emakume hongan, akatsak egiteko eskubiderik ere ez dugulako, badirudilako batzutan. Maider Galarrati, eskerrik asko, gaur geurean beste behin izateagatik, espero zaitugu, oraindik ere, udako por maravillosoak hartu horretik. Gau pasa, adio. Irekin entzatzen, irekin perriatzen, irekin entzatzen, irekin perriatzen. Beatriz Artolazabalekin izandako enkontrutik polemikaz polemika eta azkena, aizue Benidorm festera joateko azken proposamena egin du Gasteiztarrak, ondo eginda gainera, eta aizue garaipena operazio saioan egindako saiakera ere ez da makala izan, eta aizue akatsak egiteko edota gure onena ez emateko eskubide osoa dugu, baita emakumeok ere. Ikusetzen gauean, duelen notzemena. Herri Sanferminen egitarauaren zati handi bat bertan bera utzi du, Upeneko alkate berriak, ez da gauza edo kontu berria, baina izue, Lizarraldetik abiatuta, Iruñeko alde zaharreko kaleak zeharkatuta, Urepeleraino egin du jauzi Raimundo El Canastero taldeak, badakizue, Sanferminek botere handi bat dutela eta hori improvisazioarena da. Hemen txegaudez, gaurkoan kontzertua daukagu, eta hori oso gogotxu eta hori gogo askokin jotzeko.
Bueno, etorri gile ostialean eta komplikatu da eta igandean hemen jarraitzen dugu. Eta ja, Raimundo jotzen duen ez hemen eta Lizarrakoa garenez, hemen geratuko gara hauek ikustera. Lo egin dugu, egitan, bai, lo egin dugu. Gaur San Ferminetako kontzerturik hoberena dago, eta 8 herritan Raimundo el Canastero. Lizarrako rumbarik taldearik hoberena. Que la juerga va a comenzar. Me encanta la calle, adoro la risa. Cantando rumba hasta que rompa mi camisa. Hasiera batean, jo behar genuen herri San Ferminetan, eta ilusio handia egiten zigun, eta gero gertatu zen movida guztia, eta esan ziguten hemen jotzeko katakraken, eta puta madre. Guretzako kristona da, egia esan, hemen Iruñan San Ferminetan jotzea eta gurekin akordatzea, eta hori, kriston gogokin, pixkat igual beldur puntu batekin, baina oso gustora eta gogotxu. Kriston plazerra! A tope gongo gera hemen, a tope. Gonbidatua guztia ezaete. Berdina ez, baina txuriza gorriz jantzita. Baina berdina, ya estamos nekauta gaude ya. Igandea da, tu. Bai, gainera hori Nafarrak izan da, beti egon gara juerga egiten hemen, eta beti beste aldean, publikoan, eta jotzea, ilusio handia, esan duguna. Disfrutatzea, bakarrik hori. Gero ja ikusiko dugu. Gerokoak. San Ferminak izan da eta nire kasuan 6an hemen egon ginen eta kriston jendetza egon zen hemen tabernan, Katakrak tabernan. Eta espero duguna, kriston jendea egotea eta kriston ambientia eta oso gustora. Bueno, igual betikoa ez, ja daramagu jotzen dute egunero leku guztietan, ja pixkat aspertzen dute, baina hemen jarraitzen dugu eta espero dugu, muchas palmas, mucho jaleo eta mucho flamenco. Puro show, izango da, puro show ziur. Kriston beroa eta kriston izerdi patxa da. Eta peña posik, la peña está contenta San Fermín, nik ere bai, ni barne. Leku txikia izan arren, juerga tremenda espero dugu. Bueno, ez dakigu, nire ama behintzat, nire ama eta nahi gaztea etorriko da, osea, hori, hori, espero dugu jende pila etortzea, ambientia asko gotea eta gozatzea. Egia esan, gu asko gozatzen dugu eta bestiak jendea gozatzea eta kriston ambientia gotea. Raimundo el Canastero Lizarraldeko taldearen laguntzaz, adio esateko ordua ere heldu zaigu, baina badakizue, hemen bihar bueltan izango garela, eta 24 orduz aurkituko gaituzuela, azenolako sortea zuena, kolpez kolperen sare sozialetan. Eskerrik asko, beste behin ere, hor bestalan izategatik, gabon pasa. barnean sentiarazten bizitzeko gogoa, bizitzeko gogoa, kalboan zaudenean, barnean sentiarazten, barruan sortzen den.